azken hitzak atsedenaldian aurretik, bereziki Eskerron ere honeko aipamenak, Eskerron adierazteko aipamenak izango dira. Bueno, aurre gogoeta bat, sarreran aipatu dira zenbat egitura sortu ditugun euskaltzaleok, zenbat borondatezko lan egondan egitura horiek guztiak martxan jartzeko euskaraz bizializateko espazioak, bilguneak lantzeko, eta bueno, arro eta pozik esaten dugu hori, baina apaltasuna ere, apaltasuna bizi gaitu, gero oinarri soziala elikatzea, alduntzea, saretzea, espaita zeregin erreza gaur egun, eta hori da gure indarra. Orduan, ezin dugu begi bistatik galdu nola dauden une honetan euskaltzaleon ilusioak, indarrak eta aukerak, eta horiek nolabait biltzeko eta ilusionatzeko erak oso ezberdinak izan behar dute. Lehengo erak bai eta barriak ere bai. Ez da bata bestea ordezkatu, baizik eta nolabide berriak landu. Euskaltzale jendea ez da topagunearen propietatea jakina, danok, hemen gauden danok behar ditugu gure lanak aurrera eramateko euskaltzale ahaldunduak eta saretuak. Eta, bueno, gogoeta hori eginda, eta nahi dugulako bai adirazi, ez gaudela etxafoga botatzeko moduan, ez da horregatik lehen pertsonan abiatu dugu eraldaketa lan hau, eta, bueno, oin bai, esker honetara pasako naz, gure bazkidei lehenik eta behin, gure oinarri sozialari, eta hortik gainera, topaguneko gidaritzan, zuzendaritza batzordean, kongresu batzordean, iruseibos batzordean, horren beste forotan parte hartzen ari zareten kide hoi, herrietako lan nazgain, nazio mailako horretan ere ematen ari zaretelako, eta hori itzela da. Egia esan, hemen geldituko nazpitxin bat, esan bezala, urtebete trinko, baina aurreko urte osoa ere, kongresuari begira eman genuen lanean, eta, bueno, gaur onartuko dugu, ala ez, baikor gaude, baina gaur onartuko dugu, etapa berrirako txostena, lan ardatz berriak, eta azken hilabeteetan hori baino, nolabait ardatz berrieta hitz egitea baino, bazkidekin bileratan ekintzarako goa dago. Ekintzarako premia hau nola egiten dugu, hau nola gauzatzen dugu, hau nola lurrera ekarri, bueno, pues gaur ez dauzkagu galdera hoientzat erantzun danak. Bai, esango neuke ez garela zerotik abiatzen, lan asko daukagula bebai, baina eginta, aurreratuta, eta zenbait egiteko berrietarako ere, atejoka hasi beharko garela, berrazmatzen hasi beharko garela, eta orduan, bueno, urratsez urrats abiatuko gara, eta, bueno, mugarritxo batzun aipamena egin nahiko neuke, gaurkoa bukatuko da, eta astelehenean lanera joango gara, eta, bueno, guretzat funtsezko urrengo hitzordu izango da 2024ko, urtarrila bukaeran egingo dugun topaldia, eta bereziki guretzat hain garrantzitsua den mugimenduaren antolaketa eta saretzeari buruz egin nahi dugu lan, eta gogoetakin batera ekintzarako proiektu estrategiko barriak ere, bazkideok badakitzu euskaltzale aktiboen sareak elikatzeko modu berriak nolabait irudikatzen ari gara, eta horiek lantzatzeko erataz ere arituko gara. Eta bai, etorkizunerako, datorren hamarkadarako esan dugu, ez da, lan ardatz horiek zatika egin beharko ditugula, eta plan txikiak, ez da, gaudena gaude, dauzkagun baliabideak dauzkagu, eta babes berriak beharko ditugu bide horretan sakontzeko, baina gure esku dagoen horretatik abiatuko gara, eta jada nolabait labean sartuta dauzkagun proiektuetatik, eta bai, zuekin, bazkideokin partekatuko dugula, lehentasunak erabakitzeko, plan estrategiko bat, zatika hartu alizateko zereginak eta lan antolatu alizateko, baina esan bezala
ekintza eta gogo baitaren bigarren parteak hasi paraleloan joango dira, ez da bata eta beste, eta horraino esan aldugu gaurkuan. Bueno, bazkideen aipamena eta eskertza aipatuta gero, bigarrena batera jauzi elkarrizketa talde eragileari, bide lagun oso konprometitua izan dalako eta militantzia boladan ez dagoen honetan, zenbat ordu eman duen talde honek, bueno, bihotzez eskerrik asko, kontraste taldeetan parte hartu duten 200 laguni, kongresu osoan zehar, bai eragile, erakunde, instituzio eta bide lagun izan zareten guztioi, eta nik bukatu nahiko neuke, eraldaketa soziala bultzatzeko bide berri hauetan, gure baitan bizitzen ari garela bebai, eraldaketak suposatzen duenaren tentzioa, eta lehen pertsona izate horretan, nik aipatu nahiko neuke, topagunean muin-muinean dagoela gure lantaldea. Eta lantaldean lanari esker gaur gaudela hemen, nire aipamen berezia lankidei, eskerrak mugimendu honi guztiari eustearren eta eraldaketarako tentzio horietan nolabait aurrera egitearren. Danon artean osatzen dugu, topagunea, eta hauxe da nire aldetik dana. Mila esker danoi. Eskerrik asko zuri, Jasone.